Eskerrik asko eta ongi etorri beste urtebetez, gu ere bertsotan proiektuko kurtso amaierako jaialdi hontara. Gaur hemen herriko bertsolaririk gaztienak egongo dira bertso kantari, 4. eta 5. mailako ikasleak urtero bezalaxe. Eta, animoa pixkat berotzen joateko eta egin duten lan guztia ez talako hemen bakarrekan erakusten, bai, astez aste egiten duten lan hori dalako, nik uste dut txalo bero bat merezi dutela. Animo! Eskerrak banatzen hasi naizen ez gero, hasiera batetikan eskerrak ikasleeri bezalaxe, astero gelan bertsolaritza landu duten 4. eta 5. mailako irakasleeri be, hortxe egon diralako, bai, ni aldamenian egonda aguantatzen, edo nik aldamenetik lagatako lanak egiten, hortxe jardun dabe, astero eta berentzako be eskerkan beruenak. Eta baita Soraluzeko udalari be, bere laguntzarik gabe ezin izango litzakelako Soraluzeko ikastetxean gu ere bertsotan proiektu bat landu. Proiektu hau martxan jarri zala 10 bat urte badira, Soraluzera iritsi zanetik hanbe pasatu dira 5-6 urte, eta Gipuzkoan zehar txertatzen eta errotzen doian proiektua da. Hasiera baten ikastetxe batzuk ziren proiektuan parte hartzen zebanak, eta gaur egun pentsa zenbat ikastetxe izango diran, guztira 9.000 ikasleen guru dira bertsolaritza ikastetxean lantzen duten ikasleak. Dana dela, badakit zuetako inor ez dela horren berri eukitzera etorri ona, zuek hemen baldin bazarete bertsuak entzuteko da, eta luzamendutan jardun barikan lehendabiziko taldeari eskatuko gotxat tabladu gainera igotzeko. Lehendabiziko talde hori 5. mailako taldea da, 5. mailako A taldea da, eta aurtengo ikasturtean beren gelan aldaketatxo bat eduki dute. Ez dira paretak aldatu, ikasgaiak ez diren aldatzeko seguruenik, aldatu dana beren irakaslia izan da. Hori horrelaxe da, hori horrela gertatu da. Dana dela, idei hortatikan abiatuta gaur hemen kontatuko dauzkuen historioa beren buruetatikan urtendakua da eta beraiek asmatutakua da. Orduan, nik baino hobeto beraiek azalduko dauzkue kantuan eta errimatuz. Nahi dozuenian, orduan, altxa, 5. maila akuak eta zeuena da, tabladu guztia. Txalo bero barenetan. Gure irakaslea jubilatu denez, gelako jauna jabe gara orain berez, lan gutxi egin eta probatu errez, ordezkorik guri ez bidali Mercedes, ordezkorik guri ez bidali Mercedes. Eta Mari Carmen irakasle berria bidali digute, badaezpada ere
dituzte. Konturatu gara, ikusi orduko, hauekin ez garela, bape aspertuko. Aiza potxin ez dago zer egin, Mari Kruz eta Mari Carmenekin. Gozari eta guzti sartu dira geran, nortzuk eiran esanaz hasi dira teman. Lehendabiziko lana jarri digutena, kantua eta bestea mocedadesena. Aiza potxin ez dago zer egin, Mari Kruz eta Mari Carmenekin. Gure izenak Mari Kruz eta Mari Carmen, peioren izenian egunon da amen. 11:30 patiora goiaz, aurrak zirikatzera eskuan bastoiaz. Aiza potxin ez dago zer egin, maikaste eta ordenagailuekin. Sei ikasle petralak, bultza eta tira, gure bilobak baino txarraguak dira. Zer da pantaila hori, tekla eta kartai, ikasten badakita hizketan ere bai. Aiza potxin ez dago zer. Aiza potxin ez dago zer egin, Mari Kruz eta Mari Carmenekin. Gure atxuak daude Gure atxuak daude momentu estuan, eta soluziorik ez dute eskuan. Mari Kruz eta Mari Carmenekin. Aiza potxin ez dago zer egin, Mari Kruz eta Mari Carmenekin. Dena atxuen aldetik, orain undabiltzan ez dugu jakiterik. Topatzen badituzu esan gure aldetik, bizitan etortzeko oporren aurretik, bizitan etortzeko oporren aurretik. Bueno, ez dakit baten pentsatzen daben, hona etorri eta bertxotan eginteagatikan ezin dugun hanka sartu, ezin garan trabatu, bai? Kontua, danok aleginaz disfrutatzen jakitzia eta elkarri laguntzia da, batez ere momentu estuetan garenian. Momentu estuetan sartuta,
urrengo pertsonaia aurkezteko garaia heldu dala iruditzen jata. Urrengo pertsonaia txakurtxo bada. Eta bakar-bakarrik dabilen txakurtxo bada. Batera eta bestera lagun bila dabilen txakurra. Ez dugu esango laugarren maila akuen txakurra danik, baina bai beraiek kontatuko dozkutela txakurtxo honen historiua. Aurrera beraz, txalo bero bat egiten. Kontatu behar dugu, ipuin bat bertxotan, horrelakorik ez da, entzuten askotan. Ea zer gertatzen den, historio honetan, espero dugu inork ez bukatzea lotan. Bazen bentsakurtxo bat triste bizi zena, lagunik ez zeukana ta ez da izena, baina mantentzen zuen bai itxaropena, aurkitzeko laguna izan nahi zuena, aurkitzeko laguna izan nahi zuena. Ardia nire lagun, izan nahi alduzu, ni gauero emango dizkizut bimuxu. Zauka egin duzunez, ozen gauean, ezin zara geratu gure hartaldean. Ardien ez eskoa, entzun eta gero, gure txakurra dago, triste honez gero. Otxoen biladoa, gauero, lagunak izateko, konpondu ezkero. Gau osoa zankari pasa duzu zakur, ta gukotxoa gara hartzan dien beldur. Ezin lagunak izan egon horta ziur, sorte ona eduki animota agur. Txakurra lagun bila, hartzan gana